Ospitaleetan gaixoei botiken berrordainketa kentzeko eskatu dio Jaurlaritzak Ana Mato Espainiako Gobernuko osasun ministroari. Neurri honek eritasun kroniko larriak dituzten pertsonak zigortuko dituela salatu du Jon Darpón Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak, justifikazio gabeko neurria dela azpimarratuz. Osakidetzaren 4.000 erabiltzaileri eragingo lieke ospitaleetan gaixoen botiken zati bat kobratzeko neurri honek. Darponen eskaeraren aurrean ministroak atzera egingo ez balu, Madrilen neurri horri helegitea jarriko dio Jaurlaritzak. Eta hori atzera botaz gero, administrazioarekiko auzibidea hasiko duela iragarri du. Gainera, botika hauen berrordainketa ezartzeko Ana Matok oinarri hartu duen dekretua auzitan dagoela gogorarazi du Darponek, Eusko Jaurlaritzak helegitea jarri ziola adieraziz. Neurri berria Osakidetzaren ekitati printzipioaren aurkakoa dela gaineratu du osasun sailburuak eta eragin arbitrarioak izango dituela uste du.